Amerikan sarritan gertatzen zen. Eta gure Manuelditxo hasteko hauen bizimodua esplikatuko dizuegu. Inuitak Amerika eta Groenlandiako lurralde artikoan bizi ziren. Inuitak tribuetako kideak ziren. Ba al zenekien Inuitak lurralde oso asmatu ziren. Pintura, osea, hainbat gauza egiten zituzten. Groenlandian ere abiltasun handia zuten eta hainbat maiak nekazariak ziren. Baita artisauak ere. Baina, 1990ko abuztuaren 3an, Kristonkolon Ozeano Atlantikoan itsasoratu zen, eta urtearen itsaso armada 3 itsasontzik osatzen zuten. Niña Pinta eta Santa Maria, hain hartu zen kontinente berri bat zela hau da. Haren omenez kontinente berriari Amerika deitu zitzaion. Hernán Cortés taren arma espainolak izan ziren imperioaren Kolon Amerika, lautara handietan, armo triguetan, gustura bizi ziren pipi txikietan. Baina kolonoen gezik, zumondo portatu, bertako akiletan oitura txutxitu. Gaintzak eramantan, burrea laptu. Rosas apalaches colorado, Mississippi Yukon, Magency Ederson, Mississippi Yukon, Magency Ederson, y para América, y Mariluz